Europa ekialdera goiaz, Errumaniako Cluj-Napoca hirira, izan be pantailan beste aldian Odei Loiti oñatiarra dakugu gure zain. Sudamerikako herrialden bat, Mexiko, Argentina, horreiako bat. Inoiz inago egon da eta horreiako bat. Egitza esan, hemen hiri baten hiru hile inja, nik uste nahikoa. Oñati modura herri txiki baten ondo bizi naizela uste hor. Beti eukidot hor alemana, eta hemen Rumanua antzekotasun batzu badako eta bi horreitako bat. Biharra ez badu nik uste txinua eta japonesa ez diala izango ikasikoten hizkuntza horreitako batzu. Oin arte igual bai izan naiz hotza eta hola, baina hemengo hotza ikusita bero aldera jokot. Haupa Odei, ze moduz? Haupa, oso ondo. Ezkenengo egun honeian hotza apur batekin, baina oso ondo, oso gustora. Zela doia, Rumaniako esperientzia hori? Uste baino hobeto, ez? Hasiera baten bai inxaten apur bat gogortxua moura, kosta binxatelako adaptaitia, hiri handi batera eta hola, baina, gero lagunak eta inja oso ondo, oso gustora. Cluj-Napoca hirixan zauz ez da, okerrez banau? Bai hori da, Clujen, bai. Nun dauz zehazki? Errumania ipar mendebaldian dauko gatuta. Bukarestako 400 kilometrora, Hungaria bastante gertu daketa eseko, baina hori, ipar mendebaldian, más o menos. Bukarest hiriburuaz gain, hiri nagusitako bat da, ez da herrialdeko hiri nagusitako bat? Bai hori da, Bukarest kapitala izango zen, izen geixen dakona, eta gero horrekin batera gero Cluj fango zen, dala bastante hiri handixa, eta horrekin beste bi edo hiru badauz, Iasi eta Brasov, eta gero ja turistikoa esain handixa, baina bastante injardakona Sibiu izango zen. Bukarest hiriburua aipatu dugu, ez dakit, egoteko aukerarik eukiozun? Bastante urrin gaketan txat, eta ez dut euki aukerarik, eta gainera hemen komentauta lankideakin eta Erasmuseko gentiakin, esan duzta iztauela merezi fatia, ez baldin bada buelo bat bertan hartu biagot, edo lako zehose, eta orduan ez naiz fanez. Hor bertan hobeto? Bai, hemen badako ambientia eta ondo gauz, bai. Zelako irixa da? Cluj edo Cluj, zela esan duzu dela? Cluj-Napoca nik hola diketan xat, eta hemen behola komentatzen du. Eta, irixa bastante bizitzako, oso unibertsitaixoa da, ikasle pila hauz, gazte pila hauz, eta orduan egunerokotasunean ambientia dau kalean, egunero akotzu joerratxo bat dileko aukeria bestia, eta gero hori, oso gaztia, eta gero zentroan eta hola bastante historikoa eta zentro eta polilla dago. Berezitasunen bat edola zuri, atentzino berezirik deitutzen zehose? Atentzinoa nik hasieran fliponen irixan bertan zenbat kable hau zen eta dana kabliakin beteta dauela, baina ez dela hola ez dago berezitasunik. Transilvania eskualde historikoko hiriburua bada ez da, Cluj? Hori da, bai. Zergatik da ezaguna, bada izen ezaguna Transilvania gurean? Dracula kondaira horretik, esango notunez, Dracula oso famatu dalako, eta gero hori, dauzelako hainbat gaztelu diferente hemen bertan, Draculanak eta beste hainbat, eta gero bai, mendixak eta hola paisaia politiako eta horreatik. Zelakoa da inguru hori? Bai, hemen hiriburutik urten da, segidan ja ikusten duzu kanpo zabalak, mendixak, hemen ordu betera fateza, eta ja mendi altuak ikusten duzu mendi politiak, hori, natura askokua, behin iritik urten da, eta bastante politia egizia esan da. Eta egualdi eta klima aldetik? Egualdixia hotza, hotziken dau, eurixa eta prezipitazioa ez asko, baina hotza bai, eta gero, hori, paisaia eta politia dako, elur asko, mendixetan, eta hori. Mendixak karpatuak igual ezagunenetakoak? Bai, karpatuak ezagunenetakoak. Momentuz ez dut euki aukerari bertara fateko, ze hori, eguraldixatik eta hotzatik eta hola ez. Baina, hemengo lagunak, maiatzian doiaz eta indizia porra da imuten duzta ez, gogoekin geratu nahiz bertara fateko. Zeure esperientzian zentrauta, zer dela eta zauz hor? Zer keruan zagorra? Ondara la urtea, zinintzen ikasten ade, empresariales, oinati. Eta, gure karrera hontan, atzerriko esperientzia batzuk bizi behar izaten du. Lehenengo 2 urtetan astebeteko egonaldixak egiten du kanpoan. Gero 3. aukeratutako espezialidadian arabera hilabeteko esperientzia bat eukibiu kanpoan, nire kasuan Dublin izan zela, eta beste klaseko beste 30ekin fan nintzen.
eta gero azkenengo hontan Erasmus obligatorio bat dago, izango, hori, ez bakotzu kontratu profesionalik edola, kirol arloan izan aldana edo olako zehose, eta nire kasuan Erasmus ikasle moraenen gurain, eta enterau ginen praktikak egiteko aukeria dauela, ez? Eta orduan, enpresiak hasieratik praktikak egiteko aukeria munostan, eta hola sortu zen, ez? Enpresian aldetik eta nire aldetik akordio batekin. Eta ze enpresetan zabez eta ze egiten duzu gutxora bera, hola, labur esateko? Ni nabil Ulma Pakatxinen, eta Ulma Pakatxinen egiten dago makinak, produktuak enbaseileko makinak egiten dago. Eta, bueno, dako hemen Errumanian filial bat. Errumanian zauz odei, baina beste bi aukera be, bazen itxun, ez da? Brasil eta Rusia? Hori da, hasiera baten Rusia zen aukera moura, baina, bueno, gerria dela eta universidad aldetik, nire aldetik eta enpresian aldetik esetzko urten zen, normala moura. Gero Brasil urten zen, hau ez hainbeste injarrekin obestia moura, eta hasta nahi errespetu apur bat emonten oztan Brasilea fatia, apur baia urrin dauelako eta leku batzu badialako errespetu emonten doztainak. Eta gero, hirugarrena zen Errumania. Eta hemen Jonan Zabale urte pare batzuk etorri zen, behakin komentaunen, eta esan oztan irixia oso ondo guela, eta gertutasuna eta horregatik etorri nahi zeixen bat. Irixiari buruz inu berba, Errumania orokorrean, zelakoa dala esango zeke? Gisa esan, bastante harrituta geratu naiz, ze uste baino politia leku batzuk eta oso politiako, historikoak, kasteluak, herritxuak, historikoak, eta jente oso jatorra, launketako prest. Eta gastronomiari dagokizunez? Ez dako jola berezitasun asko bez, bakoi plato tipiko batzuk hemenguak, eta gero joera asko Italiako janari asko. Lanaz gain odei, zure eguneroko hor zertan datza? Hori, 8 ordu lanean, eta gero hemen Erasmuseko lagunakin astian zihar futbolian patxangatzo datzu gota, kirolain, gimnasioan, eta gero asteburutan baseoze bizitau, viajau, juergatxon batzu gauzten dira, eta gero herrixan dauz bi futbol talde, eta futbola ikustea fan, eta hola. Gauza askorik ez, baina bueno. Hizkuntziari dagokizunez? Antzekotasun batzuk badako, eta bueno, asko ez dut ikasi egisa esan. Hitz batzuk eta hori, kaixo zer moduz, agur, eta holako hitz amurtsuak eta baina bueno, gero beste gozatzu zaila diala ulerketako, baina bueno, ondo konpondu naiz. Inglesakin? Inglesakin hori da, inglesakin. Bota, gero egisa da, jente asko erderia dakixela, asko, hori, Espainiara fan izan dialako bizitera, eta orduan igual taxi baten edo zoiaz beste lagun batekin, eta konduktoria badaki erde, azta igual sartu iesatu konversazioan, eta horrekin batzutan harrituta gehatu nahiz, baten bate, entzundot baten bate suston bate euki dauela, igual komentaixo txar batin konduktoriatik eta sustotxo bat euki dauela. Ja bukatzen goiaz, odei, horko egonaldi xabe zuria ja laizter bukatuko esatzu, ezta? Noiz arte, ze asmoakotzu gero? Bai, ja hemen bi aste geraketan xat, gutxi gora bera, 24an ja buelta hobile naiz. Egisa esan pena apurro badakot, hemen gustora ibili naizelako, baina, bueno, oinati falta motaten da, gertuko falta motaten di apurro de bai, eta buelta ingot oinatira, esperientzia politia izan da, baina nik usteo ja nahikoa izan dela. Eta egunen baten, Errumaniara bueltatzeko asmori bai? Lehen aipatu moura, hori, Karpatuak pendiente gehatu xat, Bukarez bestot ikusi, eta amabe hona tordeko guakin gehatu zen, eta atiak etxat izten, ez? Eta pentsain dut, espero degunen baten bueltaikia. Gaina hemen lankideak eta harreman oso politia inot, eta pentsain dut bueltako nahizela urten baten. Oso ondo dei, mila esker, guretako tartetxoa hutxeatik. Bale, zuri. Egongo gara, ero arte. Ur.